Ikusten duzuenez, ni orain Sergio bezala nabigatzen ari naiz, eta horregatik agertzen dira hemen gehigarri batzuk, eta hemen favorito edo markadore batzuk. Zer egin hemen agertzeko nire izena, uztartu datuak nabigatzailean. Ireki Chrome. Eta orain begira, gonbidapen bezala nabigatzen ari naizenez, hemen panpin bat agertzen da. Klikatu panpinaren gainean. Eta iniciar sesión en Chrome. Sartu hemen zure izena eta zure pasahitza. Eta esan vincular datos. Egin dugunak balio du hemendik aurrera Sergio bezala nabigatzeko. Eta begira, berehala agertu dira nire favoritoak, hauek dira nire markadoreak, eta agertuko dira ere hemen Chromeko gehigarriak. Orain agertzen ari dira. Hori bai, gogoratu bukatzean uztarketa kendu behar duzula. Zergatik, bestela geratuko da historiala, pasahitza, datuak eta bar hor gordeta. Nola kentzen da uztarketa? Klikatu izenaren gainean, administrar usuarios, jarri zagua irudiaren gainean, klikatu triangeluan edo 3 puntutxoetan, eta eliminar este perfil. Horrela, datuak, historiala eta pasahitzak ezabatzen dira. Eskerrik asko, agur!